Ongietorri beste aste batez Arnasa gara ekimenaren baitan antolatu dugun zuzeneko bigarren elkarrezketa honetara. Gehientsuenok jakingo duzuenez, UEMak, Eusko Jaurlaritzak eta Nafarroako Gobernuak abiatu duten kanpaina da Arnasa gara, eta udalerri euskaldunetako eta euskararen arnasgunetako egoera zein den ezagutaraztea du helburu. Kanpaina horren ardatza Irudamatxok egindako 8 bideo izango dira, eta bideo horietako bakoitzean udalerri euskaldunetan osoikoak dira zenbait egoera ikusi ahal izango ditugu. Astero horietako bideo bat zabalduko da, eta bideo horren inguruan hitz egiteko gonbidatu bat izango dugu hemen bertan Berriako Instagram kanalean. Pasaren astean ingenuen lehenengo zuzeneko elkarrezketa, Antxon Telleria aurkezle eta humoregilearekin egon ginen hitz egiten, eta gaur beste gonbidatu berezi bat izango dugu. Aitziber Garmendia batuko da zuzenekora. Kaixo! Kaixo, Aitziber, zemuz? Oso ondo zuek? Ondo, hementxe? Zure zaigen den? Lan, eske sartu nahi Arnasa garako kontura, eta esaten ez daude, hemen un daude, eta esaten eta ostras Berriako kontuan. Azkenean topatu gaituzu. Bai, azkenean, hor zaudete. Oso ondo. Zemuz? Oso ondo, zuek? Ondo, lanpetu eta ibiliko zea, ezta? Bai, esan bai, baina, bueno. Oain ja bosteun dauzkagu jai, eta ja hori da nire oasi pertsonala. Bai. Oso ondo, bueno, zalantza asko ditut hemen norbait egongoan zu ezautze zaituna, baina, bueno, despistaturen bat edo balin badago, nortzaren aurkeztuko dugu, zertela batzukotako ditut, eta zerbait gehitzeko edo eransteko daukazu, botala saizuk ere. Bale. Aitziber Garmendia Melizabal, Zaldibian jaio zen 1982 urtean, ezta? Bai. Aktore ikasketak egin zituen, eta aldi berean zuzenbidean ere lizentziatu zen. Datu hori igual jende asko ez du jakingo, ezta? Eske nik neonik ere aztu itxen eta askotan, esaten zuzenbidea zeatik, matematikaik ez daukan, eta hola esi sartu nintzen itxuan. Antzerkiaren munduan berriz ikastolan hasi zinen, eta okerrez banago 13 urterekin igo zinen lehenengo aldiz Oholtzara, Beasaingo antzerki taldearekin. Bai. 19 urte zenitula, ETVko Martin telesaileko aktoretako bat izan zinen, eta esan dezakegu geroztik zure ibilibideak ez duela etenik izan, edo lan askotan ibili izan zarela. Bai, izan ditut eten alditxoak, Seguro nik gehiago konturatu naiz zuek baino, baina urte terdi honitzen paroan, eta etzan xamurra izan, beraz bai. Hori igual guk ez dugu ikusten, baina... Horregatik, bai, nik esango dizut. Bale. Besteak beste 5 filmetan eta 25 antzerki obra baino gehiagotan aritu zara lanean, eta azken aldian dituzun batzuk aipatzearren, hor daude Losers, Erlauntza, Mokozorrotza, Rita, Txonogorretzutik 8 eta gainera horiek egin zenituenean gure kasa saioan ere izan zinen lanean, gauza horiek denak uztartuz denak batera, eta gaur egun ETVko Barre Librea humore saioko aurkezle eta aktore. Lanetan naizea Jon Plazabalarekin batera. Ezakit, ondo laburtu oso ondo esana. Oso ondo, joe. Neri ere balio izaten dit gogoratzeko. Ze askotan esaten, zein eta aurreko urtean zein, bira, eskerrik asko. Gaur ala ere, gonbidatu zaitugu ona, beste aktore batzuen lanari buruz, eta batez ere Arnasa gara kanpainaren barruan, zabalduen bigarren esketxari buruz solasteko. Izan dezu denborarik ikusteko esketx hori? Bai, eta asko gustatu zait gaina. Pila bat, gaina 3 aktorak ezautze ditut eta asko maite ditut, eta oso ondo idatzita dago, oso ondo zuzenduta, beraz, hemendik zorionak esketx egin duten entzat. Ze ondo. Ezpade eta aurreko astean bezala labur bilduko dugu pixkat esketx hori zer dan, zer gertatzen dan bertan. Hasteko aipatu arnasagara.eus webgunean dagoela ikusgai jada, eta bertan, zuk esan dezun bezala 3 aktore agertzen dira, Erika Olaizola, Ainhoa Etxebarria eta Iratxe Urkiaga, eta azken biak bikote dira, baina beraien harremana ez doa beraik uste bezain ondo. Beraz, arazoiei buelta eman nahian edo, Erika terapeutanaren gana joan dira kontsultara, eta azaltzen die bikotean nola beraien arteko sugarra itzali dan, ezakiten nola eman buelta egoerari,
Eta Erikak komentatzen die IKA metodoa. IKA metodoa probatzeko eta horrekin haien arteko konplizidadea eta gertutasuna areagotzen den. Eta azken finean hori da umoretik ere bideoaren mezua, ez da nola Itanoa erabiltzeak askotan hurbiltzen gaituen, eta izenburua dioen bezala Itanoarekin gehiago busti beharko ginatekela edo hori. Bideoaren ondinorakoa laburbeluta, ez dakit animatzean aitziber, elkarrezketa azuka hasi badugu ere, elkarrezketa ika iteko. Tira, soiatuko gaitun. Hoi da, nik aitortu gara nitzako ere erronka badala, beraz, hanka sartze bale maet, barkatu. Nik aitortu behar dizuet kuadrian asko egiten naizela edo entzuten dutela ika, neska kuadria, zaldibiko neska kuadria dukau, eta nik batzukin iten dinatika, baina danakin ez, eta ez dakit zergatia zeatik dan, batzukin holaxe ateratzen da, eta beste batzuekin ez, iruditzait natural atea behar duen zerbait dela, eta batzutan ala izaten da. Baina aurrea, saiatuko ditun. Vale. Beraz, kuadrilla aipatu duen, kuadrillatik aparte badun ohiturarik beste norbaitekin ikaitzeko edo bakarrik kuadrillara mugatutako zerbait da? Kuadrian bakarrik. Egia da, askotan entzun izan dinala etxean, ez? Amak izebari egiten dio, osabak nere amari ere, bi osaben artean ika egiten dute, baina nere amak osabari ez, olako ekuazio raro batzuk baitun. Orduan, nik uste inoiz ez dakigula zergatia, hola naturalki sortzen den zerbait da, eta hola entzun izan dinat txikitatik, baina zeatik jakin gabe. Eta orain pasatu zaigunan antzeko zerbait bizi izan duen ez baita alegia, elkarrizketa zukan hasi, ikara pasatu edo alderantziz, konfiantzarekin ikan hasi, baina solaskideak nahi bezala erantzunez eta berriz zuka itera itzuli? Bai, askotan. Gaina, nik askotan, nahi gertatzen zaitena da, igual, kuadriako askokin ika hasten haun, eta gero ez dauket, igual, ohiturarik edo errestasunik ika seitzeko. Behaiek igual ika jarraitzen due, baina nik igual askotan zuka hitz egiten diet. Gero gaina, itanuak baduka zerbait, guk kuadrian asko erabili izan du deu, edo nire launek gehiago erabiltzen dutenik baina erabiltzen dugu ala mon, esan dut. Ni jungo naun ez dugu esaten. Ni jungo nitxon, eta nitxon ez da existitzen, baina bada gure ika iteko modua. Zuzena ez dela, hori badakigu, baina igual bada gure iteko modua. Eta lan arloan edo lan munduan, badun baliabide bat, pertsonaia bat karakterizatzeko edo, adibidez, erlauntzan ikusi dinagu kuadrilla arteko harreman horietan ahalegina Itanoa hitz egiteko, eta askotan ere badela ezaugarri bat pertsonaien arteko konplizidade gertutasun hori islatzeko edo, ezta? Bai, nik benetan uste dina gaina nesken arteko Itanoa indartu behar degula, eta hoi gure esku da, hola. Gero egia da, natural suertatzen den edo ez, hoi beste gai bat dela. Erlauntzaren kasuan, egon dia, horren inguruko, ez dakit polemika ditu daiteke, baina bai, ez da baidak. Itanoa bai ez, naturala da, bai ez, batek esatezun, adostu beharko genuke, erabili behar den edo ez. Ni beti izan naiz zentzu hortan, kasu honetan Itanoan kasuan, baina orokorrean hizkuntza edo hizkeran aldean askatasunaren eta norberaren aukeraren aldekoa. Orduan, erlauntzan apustua izan da Itano erabiltzea, kuadrillan arteko konplizitate edo izakera hori azaleratzea aldera, baina nik badakit jende askok ez dula ulertuko. Nik ulertzen dut txikitatik entzun duten zerbait dalako, eta hala ere, niri asko kostatu zitzaidan Itanoa modu zuzenen erabiltzea. Eleno esan dakoagatik, ni aterako naun, esan ordez, ni aterako nitxon, esaten datelako igual nik ez, nire herrian. Eta gauza horiek, neurtzea zaila dela. Ez dakit kasualidadea ote izan dan edo, baina okerrezan hau kamisetan ika jarte gizu, ez? Ez da kasualidadea izan, propio aukeratu dut. Elkarrizketa ontarako. Ika. Ona. Izatez, zaldibitarra aiz, baina gaur egun ordea Donostian bizi aiz, hiriaren, herriaren arteko distantzia edo kontraste horietan, nabaritzea alden toki batzuetan edo hirian adibidez gutxiago entzuten dela edo? Egia da, egia da. Donostin ustez sekula ez detela ika entzun.
ustet inoiz ez, igual, behin goatzen naiz, taxista batek ika itzeintziala, eta esan, ostia, inungo aiz, eta etxasondoko hauna, orduan ja. Orduan inkognita asko argituta gelditu ziren. Baina, bai, kasu hortan herria askotan falta montatzen dinat, baina kasu hontan gehiago hizkuntzan aldetik eta beste errestasun bat. Ni Donostia etorri nintzenetik egia da, belarri asko galdu betela gauzeitarako. Ia 25 urtekin etorri nintzeni, eta 25 urtetik honea belarri asko galtzen da, eta itanoan, euskaran aldetik asko galdu inat, eta erderakadak erabiltzeko joera gero ez da hondigoa inat, eta horreken batit pena. Zaldibian, pentsatzet Euskal Herriko beste tokitan pasatzen den modura adinekoen hautan igual gehiago entzungo dela ika, eztan ere, esate dute gazteen eta emakumeen kasuan gero eta gutxiago aitzen dela. Ez dakit ikere sentsazio hori duan, edo? Bai, nik uste dut gaina, euskara munduan gaina, emakumeen artean itanua gutxiago entzuteak ematen du pena, ez? Kontsideratzen dut bageala gizarte bat nahiko aurrerakoia, nahiko aurreratua, baina oraindik ere badao, bereizketa hori. Gizonezkoen eta emakumezkoen artean, eta gizonezkoen artean askoz ere ohikoagoa da, nik Zaldibin ustet mutilien kuadrilla gehienak ika entzuten ditu dela, eta neskenak igual ez beste. Eta gero jende zaharrarekiko ere, o helduekiko, egia da, gero ohitura badao, betidanik jaso izan deuna eta hola ikasi izan deuna, niretzat inoiz okorrituko nire aitonai nire amonai ikaitze itzea. Eta behaiek bai, nahi, orduan, bada, respeto kontu bat, konfiantza kontu bat, ez dakit. Hain justu, generoa aipatu duzu eta itanoak badu bereizgarri bat da solaskidearen generoa aintzat hartu behar dela, gainera, emakumeoi askotan mutilenika edo toka egiten ziguten, noka alde batera utzita. Bai, hoi, ez jakintasunetik dator baita ere, ez? Askotan ika erabili nahi duzu eta igual ez dakizu bi genero daudenik itanoa erabiltzeko momentuan. Nei errexago haitxe zait ika emakumen artean bereiztea edo, ulertzea kuadrillan entzun duten zerbait dalako, baino egia da, nire ama eta nire osaba entzun izan ditudanean ere oso, etxeko haitxe zaitela, gizonezkotik emakumezkora pasatze hori, baino nik rekonozitzen dut ez dauketela ohiturek eta ez dauketela errestasunik solturaik ika hitzeiteko momentuan. Generoaren ikuspegi hori oso kuriosoa iruditzen zait, zuka ez daukagu generorik euskaraz, gazteleraz dagoen bezala ez, eta kasu hontan itano erabiltzean, zuzen erabili beharko litzeke, noski, baina ni naiz aurrenekoa zuzentasun guztiakin erabiltzen ez detena. Orduan, beti pentsatzet, saiatu gaitezen, da ondo iten bainat, eta ondo, eta gaizki iten bainat, ikasiko inat. Hortan nahi gaitu noen, saiatzen. Hoi da, saiatzen. Gaur mintza praktika egiten nahi gaitun. Hoi da. Generoaren gaiari lotuta, ari ditu niten ikerketa asko, genero rolek itanoren erabileran izan dezakeen lotura edo harremana ikertzeko. Ikerketa horien emaitzen arabera sozializatzeko moduak eragina izan dezake tokaren indartzean, genero rolek eragina izan duten euskaran itanoren erabilera genero arrakala hori nabarmeltzeko. Emakumeok ez dugulako hainbeste egiten. Bai, dudi gabe. Arrakala nabarmentzeko baino gehiago, arrakala horren ispilu bat izateko. Arrakala hor dago, eta hizkuntza edo hizkera da horren beste ispilu bat. Itanoa erabiltzeak, azken finean, esan nahi du, badaukazula nola baiteko, ez dakit, onarpen sozial bat, igual konfiantza gradu ezberdin bat, eta, mutilei hoi edo gizonezkoei jaiotzetik eman da etorri zaien zerbait izan da. Guk aurkitu bilatu inbarri izan dugu, eta hortik aurrea horrek lotzen du guztia, ez? Gu beti hain zuzen nahi gaituzte, eta hain perfektu, eta ez dut esan nahi zuzena eta perfektu ez danik, itanoa, baina, noka erabiltzeak ja ematen dizu beste ezaugarri bat, igual beste
beste pixu bat, pixuaren zentzurik kontrakoenean gaina, da zukaren formaltasunetik atera eta nokaren arnasgunera jutea, ez orduan, azkenean etzako noka bada arnasgune bat. Eta arnasgunen kontzeptua aipatuta, Arnasagara kanpainaren ardatza edo euskararen arnasguneak dira. Ikeuk ezagutzen alunan arnasgunen kontzeptu hori ala iruditzen zain oraindik ere badela kontzeptu ez ezaguna oro har. Nik askotan ibiltzen jat, baina normalen ibiltzen jat pertsonekiko, launekiko, baitun laun batzuk nire arnasgune dienak, eta beti esaten dut pertsona hau da nire arnasgunea. Kontzeptu gaina oso politia eta oso positibo, oso baikorra iruditzen zaian betidanik, eta euskerarekin lotudan zerbait izateak, oain ikusi deten arnasgunea gara, kontzeptu hau zabaltzen hasi zeatena, ematik nolabaiteko ilusioa poza, hau ere izan dadin gure arnasgune. Kanpaina sustatu duten erakundeen hitzetan batez ere gazteen gana heldu nahi dute kanpaina honen bitartez, inguruan sentitzea aldun gazteen artean bereziki erdaretarako gero eta joera handiagoa dagoela, ala uste dun ohiko jarrerak eta joerak izan daitezkela. Bai, gazten artean geroz eta gehiago, egia da, nire herrian ez zaidala gertatzen zaldibin, baina Donostin, bai, geroz eta joera handiagoa zion gazten artean erdera entzuteko, eta batez ere euskera erabiltzearen ohitura falta hori. Da zerbait gogorarazi behar zaiena bezala. Gazteek euskeraz. Askotan zenbat iritsi zaizkidanei eskaerako, ez dakiz eskolatako gehan bideo bat ingo zenuke mesedez gazten artean euskara bultzatzeko, sustatzeko, eta nik pentsatzen jat, nik etorri bat aldinat esatea euskara ibilizak, esan dut, nik esateko zai dau norbait euskara ibili behar dula edo, ez, orduan, arnasgunea azkenen izan beharko litzake, hori, arpegi publiko batetik denok ulertzen dugun eta errespetatzen dugun kontzeptu bat. Iruditzen zait oso importante dela, ze gazte jendea ikusten detenen eta entzuten detenen hemen Donostin erderaz kriston fine emateit, eta euskaraz entzuten detenean aldiz normala baino gehiago harritzen naiz. Eta lehengon pentsatu nirean, ostia, nahi zatik harritzaita hainbeste Donostin gaztek euskaraz entzutek. Ez gazte bakarrik, orokorren Donostin euskara entzutek, hainbeste harritzen bali manau, seinale txarra. Bai. Hortarako gaitu hemen lanean, eta holako ekimenak eta dinamikak martxan jartzen, eskerrik asko Aitziber, arazo tekniko hauek izan ditugu, baina eskerrik asko momentu eta hausnarketa ederra hauengatik. Agurtu baino lehen, gogorarazi behar diegu ikuslei kanpainaren baitan eta elkarrizketa hauekin lotuta zozketa bat egingo egula astero, euskarazko aldizkarietarako arpidetza edo eta euskarazko liburuak eta diskoak erosteko bono txartela izango da saria, eta hortarako badaude jarraitu barituzten zenbait pauso zozketa guztietan bezala. Pauso horiek dira atxeken dute ematea hasteko bideoari, esketxa beraien stories atalean partekatzea eta bildua Arnasagara kontua aipatzea, Arnasagara profila Instagramean jarraitzea, parte hartzeko epe muga jakin ostegunera arte izango dela Guardiko 12 arte, saria aipatu bezala bonoa edo arpidetza izango da aukeran, eta zozketaren irabazlea ostiralero jakinaraziko dugu. Eskerrik asko berriz zuri Aitziber, ea bai barre librean bai bestelako saioetan itan gehiago entzuteko aukera dinagun. Saiatuko non behi da urrungo bakarrizketa gaina ika ingoinat. Ara, ideia. Zuentzat. Ole, eskerrik asko. Vale, eta beste hori ere, eskerrik asko elkarrizketa jarraitzeagatik, eta hurrengo astean ikusiko dugu elkar beste gonbidatu batekin, Idoia Zurmendi abeslariarekin hain zuzen ere. Muxu handi bat zuri Aitziber. Muxu handi bat anoita, eskerrik asko horreontzaten guztiri, laun asko ikusituteta. Ze ondo. Agur guapa. Aio! Aio!